Kaixo eta ongi etorriak gaurko saiora. Gaurkoan bi elkarrizketa izanen ditugu. Lehenengo, Jaime Agirre etorriko da. Bera, Euskal Jai Berri Erremonte Fundazioko gerentea da. Eta ondoren, Igel argitaletxeko Lander Majuelorekin hitz egingo dugu. Orain, has gaitezen beste edukiekin. Ikusitzagun gaurko efemerideak. 1506ko maiatzaren 20ean Kristobal Kolon hil zen. Gainera, 1954ko maiatzaren 20ean Joe Cocker, Britaniar abeslaria, jaio zen. Eta horretaz gain, gaurko egunez 2016. Urtean, Miguel de la Cuadra Salcedo, Euskal Herritar abenturazalea, kirolaria eta erreportagilea hil zen. Ikusitzagun gaurko lerroburuak. Hirurogeita bat koronavirus kasu berri atzeman dira Nafarroan azken egunean, Lakuntza, Ermitagaina eta Azpilagainan erregistratu dira 4 kasu. Nafarroak irekierak, edukierak eta ordutegiak malgutuko ditu Hortziraletik Aintzinera ezarritako gida lerroari jarraituz. Nafarroko gobernuak Ogasun Ministerioarekin eta Zerga Agentziarekin hitzarmen bat sinatzea onartu du autonomoi eta enpresei zuzeneko laguntzak emateko. Nafarroak 140.000 euro bideratuko ditu baztertuta geratzeko arriskuan dauden migratzaileak hartzeko. Nafarroa, Europaren aintzinean mugikortasun iraunkorraren garapenean giltzarri den eskualdetako bat da. Herritarrekiko harremanetako departamentoak gorroto diskursei buruzko online mintegia antolatu du. Sahararekiko elkartasunerako mugimenduek martxa bat antolatu dute Espainiako estatuan zehar, Madrileraino Saharar herriari babesa adierazteko eta erakundei erantzunkizuna eskatzeko. Iruñako harresiak hipika sari nagusiak 2000 persona baino gehiago erakarriko ditu hirira iraian. Foru komunitateak Nafarroa efektuaren eskaintza berritua eta turismoko webgune berria aurkeztu ditu Fitur 2021ean lehen jardunaldian. Genero eta berdintasuna gogoetagai Iturramako Zibiboxan ostiralean goizeko 10etan eta arratsaldeko 8etan. Antzerkia Itzaurri Alkurandero Gaiarre antzokian ostiralean arratsaldeko 6etatik Aintzinera. Igandean kontzertua Olatz Salvador Totem aretoan eguerdiko ordu batetan. Aste hontako agenda errepasatzen jarraituko dugu. Gaur, Zolinako elkartean, Asisko Urmenetak Sugarren Mende Sorgineiza Euskal Herrian solasaldia eskainiko du. Gainera, gaur ere, Jon Ander Urkiagaren Bizia Min liburuaren aurkezpena eginen dute Zibikaneko liburutegian arratsaldeko 7:00. Gaurko arratsaldearekin jarraituz eta ordu berean 7:30 Iker Lauroba eta beste urtaroen kontzertu egonen da Oko Andre Maria plazan. Larunbatean bestalde goizeko 12etan hasita haur eta familiendako hitzak txorabiatzen antzerkia izanen da Mendillorriko Zibiboxean. Igandean, goizeko 8etan abiatuta, Txantreako Euskaldunen biltokitik txangoa eta bunkerretara bisita egingo dute Auritzera. Gainera, igandean ere, Kiki, Koko eta Moko paiazoek natura gara ikuskizuna eskainiko dute goizeko 12:30 Sarrigurengo karpan. Horretaz gain, igandean eguerdiko ordu batetan Olatz Salvadorren kontzertu egongo da Totemen 15 euroko sarrerarekin. Eta bukatzeko, igandean arratsaldeko 8etan Idoiaren kontzertua egongo da Zentral aretoan. Gaurko komunikabideen azalak aztertzen jarraituko dugu. Diario de Notiziasekin hasiko gara. Titularrak dioenez, Nafarroan pertsonen mugarik gabeko bilerak egitea ahalbidetuko da, eta aforoak eta ordutegiak zabalduko dira. Argazkiaren bitartez aldiz, Navarra Sumak hipika nork finantzatuko duen ezkutatzen duela nabarmentzen du. Horretaz gain, Ega Adarreko Nafarroako ubideko obrak ekainean berraktibatuko direla jakinarazten du Notiziasek. Eta foru komunitateak Fiturren Nafarroa efektua programaren eskaintza berritua aurkeztu duela ere aipatzen du. Bestalde, udalak Labriteko pasabideko arduradunei 675.000 euro eskatzen dizkiela azpimarratzen du azal honek. Eta Iruñean 8.000 usok sortzen duten zikinkeriagatik salaketa ugari izan direla ere jakinarazten du. Bukatzeko, Brauliok osasunak ez duela saldu nahi diola jasotzen du eta ez dituela klausulak negoziatzen.
Diario de Navarrarekin jarraituko dugu. Zeutak normaltasuna berreskuratu duela dio titularrak, Marokok muga itxi ondoren. Argazkiaren bidez, Iruñako gehiegizko usoak nabarmentzen ditu. Bestalde, foru gobernuak Nafarroako hegako ubideko adarra berrindartu duela jakinarazten du. Gai aldatuz, Nafarroako mediku baten bihotz transplantea aitzindaria burutu duela ere jasotzen du egunkari honek gaurko azalean. Horretaz gain, Iruñean festa bat egiteko etxe bat alokatu eta salatuak izan direla aipatzen du. Eta ekainaren batean, AstraZenecarekin txertatutakoentzako bigarren dosia berrabiatuko dela ere azpimarratzen du. Gainera, Nafarroak bileren mugak kentzen dituela nabarmentzen du, baina 8tik ez pasatzea gomendatzen duela. Azkenik, kiroletan, batetik Budimirren hitzak azpimarratzen ditu, eta bestetik Carlota Zigandak txartel olimpikoa eskuratu duela jasotzen du. Gararen azala aztertzera pasako gara. Titularrak dioenez, Madrilek eta Parisek urrutiko etxearekin duten obsesioa islatzen dute. Argazkian, 7 hilabete geroago, iparraldeko tabernak zabalik ageri dira. Horretaz gain, karriketan ikasleek brebe eta euskaraz egiteko determinazioa erakutsi dutela nabarmentzen du Garak. Bestalde, Rabatek muga itxi eta Zeutako presioa arintzen duela jakinarazten du. Eta gai aldatuz, Netanyahuk Gaza bombardatzen jarraituko duela berretsi duela ere azpimarratzen du azal honek. Bukatzeko, Euskal Herria zuzeneanek uztailerako programa zabalagoa prestatu duela aipatzen du. Berriarekin jarraituko dugu. Madrilek bigarren dosirako Pfizer eta AstraZeneca aukeran utziko dituela dio titularrak. Argazkian, iparraldeko taberna irekiak erakusten ditu. Bestalde, Palestinako aginte nazionalak agari Israel gerra krimenengatik ikertu dezala eskatu diola nabarmentzen du azal honek. Gainera, Josu urrutiko etxea ez dutela Luis Ergetaren hilketaren auzian epaituko jakinarazten du. Gai aldatuz, Euskal Herria zuzenean murriztuta baina bueltan dela jasotzen du azalean. Horretaz gain, gobernuak ekainean Nafarroako ubidea handitzeko lanei ekinen diela jakinarazten du. Baita 20 urteotan ia bikoiztu egin dela 80 urtetik gorakoen proportzioa. Euskal Herria irratiarekin bukatuko dugu. Albiste nagusia ikasturtea jardunaldi jarraituarekin hasiko dela da, baina ez dituztela beste aukera batzuk baztertzen ere aipatzen du. Bestalde, ostiraletik aurrera etxeko bileren muga gomendioa izanen dela jakinarazten du. Eta azkenik, pandemiaren beheranzko joera ospitaletan eta heriotzen kopuruan islatzen hasi dela nabarmentzen du. Gaurko eta biharko eguraldiaren iragarpenak ikustera pasako gara. Gaur, udaberriko giroa izango dugu eta tenperatura maksimoak asko igoko dira. Goizean goiz hotz egin du, barnealdean bereziki, eta zenbait lekutan hotzenak 5 gradutik behera jaitsi dira. Edozein kasutan, zerua hodei gutxirekin egongo denez, goi-hodeiak nagusiki, eguzkiak giroa berotuko du. Gainera, goizean haizeak hego ukitua izango du. Gauzak horrela, temperatura maksimoek gora egingo dute. Beroenak 20 gradutik gorakoak izango dira, eta barnealdean 25 gradu ingurukoak. Arratsaldean, kostaldean brisa sartuko da, eta horregatik temperatura ez da hainbeste igoko. Eta bihar, ostiralean aldaketa dator. Goizean, iparraldean hodeiak ugarituko dira, eta zerua oso hodeitsu edo estalita geratuko da. Ez da baztertzen tantaren bat edo beste botatzea, batez ere kostaldean. Hegoaldean ordea, zerua garbiago egongo da. Egunaren bigarren partean, zerua oso hodeitsu egongo da, ia denean, eta euria egingo du, ipar partean bereziki. Goizetik aurrera, ipar mendebaldeko haizea ibiliko da, eta temperatura maksimoek ostegunean irabazitako ia guztia galduko dute, bereziki Kantauri isurialdean. Orain Jaime Agirre dugu gurekin platoan, bera Euskal Jai Berri Erremonte Fundazioko gerentea da. Kaixo, Jaime. Kaixo. Zer moduz? Ongi eta zuek. Ongi baita ere. Gu oso pozik hemen egoteagatik eta, bueno,
beti bezala gauzak antolatzen. Bai, ze pasaren astean, ez, okerez banago aurkeztu zenuten bihar hasiko den txapelketa. Bai, ez, aste honetan, astelena. Aurkeztu genuen Nafarroko arenan, konseilerarekin, eta, bueno, ja ostiral honetan hasten gara ja txapelketarekin. Orduan, prest, dena prest. Prest, eta oso pozik, bueno, nahiko kezkatu gabe nola atetzen gauzak eta pandemia honekin, bino, bueno, oso pozik eta listo ja hasitzeko. Zer moduzkoa izan zen aurkezpen hori Nafarroarena bezalako toki batean? Bueno, beti bezala ongi. Bueno, zabaldu genuen ja txapelketa luze bat izan behar dela, eta, bueno, pixko desberdina izanen da, zeren lehenengo fasea, laurdeneko ligaxkan egin beharko du triangular bezala. Orduan, bueno, aldaketa batzuk, bino bueno, oso pozik, eta bueno, herri gero eta gehienetara jaten gara, así que hori da gure helburu bat, eta oso pozik. Nafarroa guztiko herrietara iristea? Hori da, bai herritara eta baita ere zona guztitara, ez? Egon beharko dugu Bortzirian, Maldarrekan, Baztanen, Sakanan, Lizarraldea ere bai, Agoiz inguru horretan, Salazar ibaian, eta gero zona median bai, Tafallan, Lizarran, Garesen, toki asko eta bueno, herri askotan bai. 17 herritan, ez? Osotara? Bai, hala da. Hau da, aurtengo da 17. edizioa eta bueno, ja txapelketa nahiko asentatua kalendarioan eta bueno, beste urte batin eta bueno, lana egiten, erremote zabaltzen eta bueno, eta hortan gaude. Eta somatzen duzu geroz eta jende gehiago gerturatzen dela partidetara? Bai, bueno, hau da gure helburu nagusina, ez? Erremonte zabaldu eta jende asko ezagutu nola den gure modalitatea eta bueno, eta alde hortatiken oso pozik. Aipatu duzu ez, aurtengo beste berrikuntza bat dela triangularra izatearen kontu hau. Honek zer esan nahi du, ezakien arentzat, ez? Bueno, ja aldi batzuetan ja egin genuen noiz benka triangularrak, ez? Logasak, txapelketa honetan hain luze delako eta hainbeste herriak ukituta, pensatu genuen aldatu zerbait, porque deno badakigu berrikuntza bat sartzen baduzu txapelketa batin, beti mugitzen da jende gehiago, ez? Eta horregatiken, laurdeneko ligaxka honetan, erabaki genuen hori, aldatu formatua eta ligaxka honetan kanporaketa guztiak triangularrak izanen dire. Eta aipatu duzu ere luzea izanen dela, ze irailera arte iraungo du? Bai, hasten gara aste honetan bertan, ostiral honetan, beran, eta bukatuko du irailaren 4an. Eta astebururo badaude partidak? Bai, astebururo bakarrik geldituko gara uztailaren lehenengo asteburuan, zeren orduan egin dugu Iruñako Alde Zaharreko txapelketa, bino hortik aparte astebururo izan ditugu jaialdia bai. Eta erremontisten aldetik, ze nolako maila aurkituko dugu txapelketa honetan? Bueno, onenak parte hartuko dute eta beraiek ere bai plantilla oso pozik dago. Beraientzat azkeneko 2 urte honetan nahiko zaila izanen da, ere bai, forma manteitu eta hola. Eta oso kontent daude, hainbeste herriak wikituta eta denok oso pozik eta gure mai honenan emateko. Orduan ez, ikusi beharko da nola doan garatzen froga. Badago horrela favoritoren bat, ala bereziki aipatzeko? Bueno, nik hori beti saiatzen dugu bikoteak parekatua antolatu eta nik uste dut txapelketa honetan 5 bikote parte hartu behar duten nahiko berdina daude. Osea, nik uste dut favorituak, ez dakit, nik uste dut bikote guztiak nahiko parekatuta daude eta hori bilatzen dugu, ez? Bai, lehia gehiago goteko, ez? Eta favorito hola txapelketa hasi bino lehen nik ez daukat. Osea, bikote guztiak
oso polita dire, eta, bueno, aber nola ateratzen diren orain kanporaketak, porque, beti frontoin desberdinak, eta, bueno, aldaketa hori nabaritzen da, orduan, pues, ez dakit, igual, veteranoenak igual izanen dute pixkot hori bentaja txiki bat, pues, hori, hartzeko aldaketa hori ez izateko sobera arazoa bera entzat, ez? Hortik aparte, denok nahiko parekatua daude. Herri desberdinetan jokatzearen horrek agian nolabaiteko desabantaila edo suposatuko die? Ja, pues hori da, gauza zailena bera entzat da, hori aldaketa, frontoin batetik bestera, neurriak eta, bueno, dena, orduan, hori izanen da beraientzat gauza zailena. Eta ikusle batek zer espero dezake? Partida bat ikustera joaten denean? Bueno, pues nik uste dut, nik esango die jendeari espektakulo oso polita ikusiko dute, oso espektakularra, gainere fronton motzan erremontea oso bizia da, oso azkarra, eta ikusiko dute jokua oso polita eta oso espektakularra. Eta erresa da ulertzen, agian norbaitek ez badu inoiz halako partida bat ikusi, ulertuko du nola doan jokoa? Bai, hori zu eseritzen zara frontoi batean ikusten duzu jokua eta segidan ulertzen duzu nola joaten dire gauza bai. Orduan ez da beharrezkoa lehenagotik, ez dakit, zerbait jakitea edo arauak nolabait? Ez, hori nik uste dut, eta gainere oso ziur nago jendea joaten direna frontoi guztitara oso pozikateko dire. Orduan, ez, Nafarroako herri batean inoiz jokatu ez bada, egira zaukera polita. Bai, hori da, eta, karo, adibidez, Azkoien, Ezkarozen, Artajonan, behin ez gara joan, orain arte, orduan, aukera oso polita da ezagutzeko erremontea, eta gainera olako txapelketa kriston mailarekin eta hola, gero eta politagoa. Eta gero zer dasmoa, agian herri gehiagotan eskolak sortzea, hori dago azpian? Hortan gaude, bai, azkeneko 2 urte honetan, egin dugu akordio batzuk pilotako klub batzuekin, eta, proiektu hori ere bai oso ongi doa. Egin dugu azkeneko urte honetan 2 eskola, edo 2 akordio berria bai Alsasun eta baita ere Iruritan, Baztanen. Eta, hortatik ere bai oso pozik gaude. Gero eta mutiko gehiago daukagu eskoletan edo klub pilotako erremonteko sekzionan, eta, oso pozik. Orduan, geroz eta gehiago zabaltzen? Hori da gure helburua, ez? Gero eta gehiago zabaltzen hori formazioko estruktura hori, eta urten ere bai badaukagu berrikuntza oso garrantzitsua, ez? Ideki barko dugu erremonte munduan neskari. Eta hortarako, egin dugu zesta pixko txikiguak, plastikokoa, piso gutxikin, eta datorren kursurako sartu behar dire neskak guztiak nahi duten saiatu edo probatu pixka bat erremontearekin, izan dute aukera edo zein klubetan hasitzeko. Hori irailetik aurrera orduan? Bai, irailetik aurrera. Eta bereziki hori zer da, haurrentzat ala ze adin tarteko? Bueno, hori da mutiko bezala, porque adina hortan erabaki dugu bai fisikoki eta teknikoki iguali parikatu daude, orduan 14 urtekin hasiko dire klub guztietan. Eta badakizue badagoen jendea interesatua, ala izango da pixka sorpresa? Bai, daude interesatua, zeren klubak beraiek bereziki eskatu ziguten, izango genuken aukera hori neskak hasitzeko, ez? Orduan, bai, pensatzen dugu badaude neskak interesatuak. Orduan, hasiko dira eskoletan eta helduen urtean agian lehiak txapelketak ere egongo dira? Bai, errandizu bezala, egin dugu zesta berri batzuk pixko txikiguak, eta ere bai lortu dugu pilotak desberdinak, pixko errazago jartzeko hasiera hori, ez? Eta gero, bai, ez dakit, hemendik urte batera, bino gure hurrengo helburua da, neskak ere bai parte hartu kompetizion guztietan, afizionatuko kompetizion guztietan, bai Nafarroko txapelketan edo gure txapelketan, gure fundazioan antolatzen duen txapelketan edo
bai, Orduan goruntzoa erremontea, freno gabe. Eta bai. Kusku dugu, Eta instituzioen babesa ere somatzen duzu, Bai, Apustua egin da badaukagu erremonte bai batetik. publikoko instituzioetik laguntza sendo bat, bai Nafar Gobernua eta Parlamentu ere bai, laguntzen digute eta bulkatzen digute, eta baita ere pribatuko enpresa batzuk badaukagu babesle bezala. Orduan alde hortatiken oso pozik, eta ja azkeneko 2 urte honetan ere bai udalak ja hartu dute ja martxa hori erremontea eramateko bere herrietei. Orduan, bueno, oso Orduan deitzen zaituzte ere udaletatik eta horrela? Bai, egiten du akordio bat udalekin, antolatzeko jaialdietan, eta bueno, hori ere bai gurentzat oso importantea. Lehenago bakarrik eskupilota joaten zen herritara, eta orain ja erremontea hartu du ja bere tokia, eta gero eta jaialdi gehiago antolatzen ari gara, osake oso pozek ere. Eta eskupilotari lekuak entzen dio, ala tokia dago bientzat? Ez da lekuak entzen, baitzik gure ustez badagoela tokia denentzat, ez? Logazak, bueno, lehenago ohitura zen bakarrik eskupilota eramatea, eta orain ja erremonte hartu du indarra pixko bat, bueno, pixka bat eta gehiago ere, eta bueno, aukera hori ere bai hor dago, eta gainere, ni zer hamar dizut, modalitate bezala erremontea oso polita da, oso espektakularra, eta nik uste dut jendea estimatzen du olako espektakulo eramatea herrietara, ez, orduan, bueno. Orduan apostua, ez, egin da, kirol honen alde, eta ongi ateratzen ari da. Bai, apostua ja, bueno, gu ja, daramagu ja 15 urte proiektu honekin, bino guk sumatu dugu nola indartu den azkeneko 2 urte honetan, ez? Eta, bueno, nik uste dut hemendik aurrera ja gauzak pixko errazago izan dire. Orduan, atzetik lan asko egin duzuenaren seinale. Bai, beti bezala, proiektu guztia bezala, ez? Lehenago inbarko duzu lana, eta hasieran gauzak zailak dire, ez? Bino, bueno, hori ina da, eta bueno, guk hortan segituko gara, ez? Segituko gara lan egiten, jaialdi antolatzen, eskolak antolatzen ere bai, eta, bueno, eta pixkanaka, hartuko dugu gure tokia. Eta bestalde, bueno, beti ez, txapelketetan sarreraren prezioa Adanori donatzen diozue? Bai, eta gure proiektuan hori sozialeko kolaboratzaile hori nahiko importantea da ere bai, segitzen dugu Adanorekin, beti bezala. Eta, bueno, guk Fundación Sinonimo de Lucro bezala ezin dugu kobratu sarrera, baina egin dugu akordio bat Adanorekin eta bere voluntarioak egoten dire frontoin guztietan eta jendeari eskatzen diogu dohaintza bat, 5 euroko dohaintza bat Adanorentzat. Orduan, bueno, jendeendako 5 euro ez dela jauz ere, eta asoziazioentzat nahiko laguntza polita da, ez. Eta gainera, bueno, txapelketa honetan ere aforoa, ez, kontrolatu beharko duzu, Bueno, bai txapelketa honetan eta baita ere lehenago egin genuela, ez? Bino, bueno, hori ja esperientzia handia dugu, joan den urtekoan 2 txapelketa antolatu genuen, eta gainere orduan egoera aurtengo bino bastante txarrago zen, eta ez izan genuen jauz ere, osea, arazon bat pandemiarekin, aurten ere bai, martxoan eta aprilan egin genuen Iruñerriko txapelketa, eta egondu ginen Ansoainen, Atarrabian, Uarten, Olazen eta Iruñan, eta, bueno, gauzak ongi joan ziren. Protokolo batekin, por supuesto, hori neurria mantentzen, maskarilla, aforoa reduzitua. Baina, bueno, badaukagu protokolo bat, ja esperientzia nahiko luze daukagu protokolo horrekin, eta, bueno, txapelketa honetan gauza bere egin dugu, ez? Mantentuko dugu aforo reduzitu bat, gero neurriak frontoin barrenean, eserlekuak ja denak markatuak eta, bueno, jendea erabili behar du maskarilla, kanpon bezala, así que, bueno, hori ez da izanen arazo handia. Denaen herri txikietan ez, frontoi txikiak badaude? Bueno, pues hori da, herri txikietan aforo gutxigo izanen dugu eta horrela dire gauzak. Seguru aski jendea kanpoan geldituko dela, tokatu zaigu ja Bizpahiru herrietan, hori, gure izan nahiko tristia da, bino horrela daude gauzak eta protokolo mantentu beharko dugu. Orduan,
Gu bakarrik eskatzen dugu jendeari denborakin joateko frontoiera, toki hartzeko, Bereziki txikia. eta hortik aparte ezin dugu egin jauzi gehiago. Bueno, ea, ez, hemendik aurrera geroz eta lasaiagoak diren Hori, neurriak bai, eta... deno pensatzen dugu hori ez, ja gauzak hobetzen baldin badaude ja pandemia honetan, eta hori bakunarekin hori garbia dagoela, joanen da hobetzen, pues gero eta aforo handiagoa izanen dugu. Bueno, eta orduan txapelketa honetan, ez, hasieran dago fase triangular hori, eta gero... Eta gero erdi finaleko ligila bat. Ja, eta erdi finaleko ligila horretan ja... Erabakiko dira finalistak. Hori kanporaketak egin dute ja bikote bat bestean kontra, ez triangular bezala. Orduan ere bai egin behar dugu ligila bat, 6 kanporaketarekin, eta gero hortik ateko dire bi bikote gorenak jokatuko dute ja finala. Eta, bueno, jakiteko partidak, ez, noizetan on diren, ze azkenean, bueno, astebururo dira, baina herri desberdinetan. Bai. Bueno, guk astero izanen dugu iragarki bat prensa guztietan, eta, bueno, pues, jendean ikusten, eta gero kartelak ere bai, prestatu ditugu kartelak herri guztietan jartzeko, osea, jendea enteratuko da. Orduan ja marko gara ikusten, ez, nola doan evoluzionatzen txapelketa. Bai, eta gero bai, beti bezala, pues, pasatuko dugu prensa guztietara prebiak eta kronikak, así que, bueno, bai, jendea jakinen du nola joaten den txapelketa bai. Eta ja zeintzuk ateratzen diren favorito azkenean. Bueno, bai, zerratu bezala, ja, pues, ja txapelketa hasita, pues, kusiko dugu ja bikoten bat ja bentaja pitxi bat hartzen badu, edo, bueno, bai. Favorito bezala ja igual jartzen da ja bikoten bat, ez dakit, usko dugu. Ba, ez dakit ja, ez, bukatzeko, ba, zerbait faltatu izan zaigun aipatzeko, mezuren bat bidaltza gustatuko litzaizuke. Ja, bueno, pues bukatzeko nik ez dakit, bakarrik errepasatu agian. Eskatuko nuke jendea, bueno, pues animatzeko, frontoien hurbiltzeko, zeren, bueno, txapelketa oso polita da. Gainere, txapelketa honetan laguntzen dugu adan hori, eta adano gure ustez asoziazio oso importante dela soziedad honetan, eta jauz gehiago hori, etortzeko, disfrutatzeko, eta hori bai, responsabilitate pixko batekin neurria mantentzeko, eta bueno, eta hori, eta zuei eskertzeko ere bai, gure laguntza ematen ikuzuegatik, pues, erremoteko txapelketa honetan zabaltzeko pixu bat. Ba, mila esker, zuri, Jaime. Zuei, eskerrik asko. Egongo gara adia nola doan txapelketa. Eta, bueno, irailean neskak nola hasten diren ere. Hitz egingo dugu, gainere, aste honetan, bortzirean hasten gara, eta datorren astean baztanen, badakigu han zuek badaukazue kameran bat bete ibiltzen toki batetik bestera, así que nahi baduzu etorri frontoiera irudi batzuk hartzeko, guk oso pozik egongo gara. Primeran, ba, handik ibiliko gara. Mila esker. Eskerrik asko zuei. Udalerrietako albisteekin jarraituko dugu. Uharten, superheroiak eta printzesak adin txikikoen hipersexualizazioa eta edertasun normatiboa solasaldia eskainiko du Idoia Leku Epainak gaur arratsaldeko 5:00 online. Nesken gorputzen kosifikazioa, sare sozialak, referenteak, estereotipoak, lodifobia, indarkeria simbolikoa eta bestelako gaiak landuko dira. Eta izen emateak berdintasun zerbitzuaren bitartez egin beharko dira. Bestalde, lehenengo hilekoetarako kit praktikoa tailerra ere eginen dute ekainaren 4 eta 11 ostiralak arratsaldeko 5:30 hasita Ugazten. Nerabeentzako tailer hau Eba Rosinok emanen du, doakoa da eta interesa duen orori dago zuzendua. Hilerokoaren faseak eta norbere gorputzari buruz jakin nahi den guztia modu dinamiko eta divertigarrian ikasiko da. Hilerokoaren zikloan zaintzeko aukera ezberdinez hitz egingo dute. Konpresa, tanpoi eta pilulaz gain beste aukerak ere daudela ezagutuko da eta norbere buruarekin konektatzeko eta emakumeen artean egoteko espazio erosoa izango da. Esan bezala, tailerra doakoa den arren maiatzaren 26 baino lehen izena eman beharko da Ugazten.
Eta azkenik, asteburu honetan, bai larunbat eta bai igandean kup jolasaren txapelketa antolatu dute Ugazten, arratsaldeko 6-etatik 7:30 musutruk. Iruñarekin amaituko dugu. Iruñeko harresiak hipika sari nagusiak 2000 pertsona baino gehiago erakarriko ditu hirira, eta hura zaldiaren munduko erdigune nazionala bihurtuko du. Irailaren 2tik 12 nazioko zaldizko hoberenek hainbat jauzi zein zaldi eziera probatan parte hartuko dute. Sarrera doain izanen da eta Ziudadelako Lubanorretan eginen da, Iturramako sarbidearen ondoan. Nafarroako hipikaren historian inoiz antolatu den ekitaldirik jendetsuena izanen da, eta hala azaldu dute prentsaurrekoan Maria Caballero gizarte zerbitzuetako komunitate ekintzako eta kiroleko zinegotzi ordezkariak, Patxi Jimenez Nafarroako hipika federazioko lehendakariak eta Jesus González Zizurreko zaldi zentroko zuzendari eta ekitaldiaren antolatzaileak. Antolatzaileek 200.000 euro baino gehiagoko aurrekontua aurreikusi dute eta horietatik 35.000 euro Iruñeko udalak emanen ditu. Prentsaurrekoan adierazi den bezala, inguruneak eskaintzen dituen baldintza ikusgarriek eta sarien garrantziek eragina izanen dute nazioko zaldizko hoberenek parte har dezaten. Jauzi zaldizko profesionalen elkarteak, non barne hartzen diren nazioan kirol prestigio handiena dutenak, Iruña bere liga nazionalaren proba gisa sartu du, horrela maila handiko zaldizkoen presentzia ziurtatuz. Aurreikuspenen arabera, lehen asteburuan, gutxi gorabehera, 300 zaldik parte hartuko dute hainbat probatan. Zaldiak 4 egunetako bakoitzean lehiatuko dira, beraz, lehiaketako egun guztietan zehar 1200 irtera inguru eginen dira pistara. Jauzien altuerek markatutako probetan adin guztietako zaldizkoek eta Amazonek elkarrekin parte hartuko dute. Zaldi ezieran, binomio parte hartzaileek 3 jardunaldietan lehiatuko dira, pistara 200 irtera baino pixka bat gutxiago eginda. Parte hartzaile guztietatik 200 pertsona inguruk beren zaldiak Nafarroaz kanpotik eramanen dituzte, hortaz, ia 600 pertsonaren laguntza izanen dute, ukiluzainak eta beste langile batzuk aintzat hartuta. Laguntzaileak, teknikariak, federazio taldeak eta babesleak kontutan hartuta, guztira 2000 pertsonak gaua pasa eta hiria bisitatuko dute. Horiekin batera, komunikabide ugari egonen dira eta ekitaldiaren berri emanen dute hiria kokatzeaz gain, turismoa eta kultura sustatzen lagunduko dute. Lehiaketa streaming bidez emanen da, aplikazio baten bidez, eta irudiak egonen dira telebista kateetarako. Aukeratutako guneari esker, Iruñeko txoko ikonikoetako bat hedatu ahal izanen da, harresiaren ingurunea eta Ziudadela, 16 eta 17. mendeen artean eraikitako antzinako erabilera militarreko gotorleku errenazentista batek egituratutako ingurune naturala. Ondareaz gain, ekitaldiaren bidez, Iruñeko baliabide turistiko zein kulturalei eta gastronomiari balioa eman nahi zaie. Irailaren 2tik 5 lehenengo probak eginen dira eta indargune gisa nazioko 4 izarretako jauzi lehiaketa izanen da. Iruñeko harresiak hipika sari nagusia lehiaketaren probarik garrantzitsuena izanen da. Eta lehiaketaren bigarren zatia irailaren 10tik 12 eginen da. Zaldi eziera lehiaketak eginen dira, 2 izarretako zaldi eziera klasikoko beste txapelketa nazional bat eta zaldizko para eziera probak. Argi gelditu zaizu. Hainbat faktorek eragiten dute kontu honetan, alde batetik kontuan hartu behar ditu Europatik datozen neurriak markatzen dituzte helburuak eta horien artean daude 2030erako deskarbonizazioa handi batean lortu behar dela eta gainera gure erkidegoan Nafarroan neurri horiek handi batean zorroztu egin dira. Adibidez, 2030erako Nafarroan lortu behar dugu konsumitzen dugun energiaren 50%, eoliko eta fotovoltaikoen bidez lortzea.
eta 50-erako barkatu, bai 50-erako, 30-erako barkatu 50%, eta 50-erako 100%. Beraz, alde horretatik lorpen handiak izango dira, eta horrexegatik hori lortzeko jarri behar dira martxan hainbeste parke eoliko eta fotovoltaikoak. Hori alde batetik, beste aldetik ere kontuan hartu behar dugu Europako Next Generation funtsak, handi batean ere bideratuko direla, hain zuzen ere transizio ekologikorako. Beraz, bi kontu horiek hartzen baditu alde batetik Europatik datoz neurriak deskarbonizazioa lortzeko, eta bestetik Europatik hain zuzen ere etorriko diren diru funtsak, egin batean ibilbide horria markatzen dute alde horretatik lan egiteko. Kontuan hartu behar dugu une honetan Nafarroan besterik ez, 22% besterik ez etortzen da iturri horietatik, izan dut haizez eta eguzkiz eragindako iturri horietatik, eta beraz falta zaigula 80% proposatutako helburua lortzeko. Kontuan hartu behar dugu ere beste aldetik, 2008an transizio energetikorako ibilbide horria definitu zela, eta beste aldetik badugula klima aldaketari buruzko foru dekretuaren zirriburroa martxan, espero ezagun ahalik eta lasterren izatea, markatutako, aipatutako helburu horiek ahalik eta lasterren lortzeko. Berezikin ikuste dut oreka hitza aipatu behar dela argi dago, une honetan mahai gainean, departamentu ezberdinetan mahai gainean, zuek aipatu zuen bezala, eskaera asko daudela, hori berez ez da ona edo ez da txarra, kontua da, adierazten du, une honetan enpresa askok interesa dutela hildo horretan, baina, aipatudan bezala, oreka bilatu behar da, ezta? Oreka alde batetik, lehen aipatutako helburuak lortzeko, deskarbonizazioaren bidean markatutako helburu horiek lortzeko, eta bestetik ingurumena zaintzen. Eta horretarako kontuan hartu behar ditugu, gutxienez gobernuko 3 departamentu ezberdinek parte hartzen dutela prozesu horretan, alde batetik landa garapena eta ingurumena, bestetik garapen ekonomikoa, eta bestetik lurralde antolamendua. 3 horiek lan egiten dute hildo honetan, zerikusia dutelako, eta badaude ere arau eta legez berdinak hori bideratzeko. Garapen ekonomiko departamentua da organo sustantiboa, baina beste biek ere paper oso importantea jorratzen dute, alde batetik adibidez ingurumenarena, ingurumen inpaktuaren adierazpena egin behar delako, horren inguruan txosten bat egin behar delako, eta bestetik lurralde administraziokoa, beste motako txosten bat egin behar du ere, lurzoru urbanizazinean zen motako jarduerak baimendu daitezken prestatzeko, jorratzeko. Beraz, alde horretatik arau zorrotzak, 3 ezberdin departamentuetan jorratu behar direnak, eta horretarako daude, esan dudan bezala, legeak eta arauak betetzeko eta zaintzeko ingurumena zaintzen dela. Beraz, ezin dira kokatu halako parkeak, ez eguzkikoak, ez eolikoak, ez naturgune babestuetan, eta laborantzarako balio natural handiko duten lurzoruetan ere. Jorratzen ari dira beste motako neurriak, baina gure ustez denak ezinbestekoak izango dira. Bai alde batetik aipatutakoak, esan zera kontuan hartu bertu nahi eta ez, une honetan jorratzen ari diren, aztertzen ari diren parke eoliko eta fotovoltaiko horiek, esan dudan bezala
denak ezin dugu sartu saku berean, beraz horietako batzuk onartuko dira eta beste batzuk berritzukatu, baina bai ezinbestekoak dira, eta bai ezinbestekoak dira izango dira beste aldetik, martxan jartzen ari diren beste motoko proiektuak, adibidez autokonsumokoak edo energia komunitatekoak, eta alde horretatik aipatu behar dugu Nafarroa estatu mailan lidera dela bereziki azken hauetan, esan dut autokonsumokoetan eta energia komunitatetan, eta beste aldetik ere bultzatzen ari dira, sustatzen ari dira, zergak hildo horretan, zergak arintzeko diru laguntzak. Hori alde batetik eta bestetik ere, laguntzak bai industrietan, bai etxeko teilatuetan, bai nekazaritzaren instazialetan, ahalik eta energia konsumitzeko, ahalik eta gutxien energia konsumitzeko, edo zein tramankulua, ez da esan nahi dut, bai eguzkiaren bidez edo bai azizaren bidez. Kontua da, jorratzen ari direla bide alternatibo horiek, baina ez dira izango nahikoa, ziurazki konsumitzen dugun energia egiteko, ez da, beraz, biak esan dut une honetan beharrezkoak, ezinbestekoak izango dira. Bai parkeak, bere neurrian, eta bai autokonsumokorako edo energia komunitatean sortzen den energia martxan jartzeko. Bai, honekin lotuta ez dute gai ez aldatuko, baizik eta honekin lotuta, bai gogoratu nahi dut, orain dela hilabete eskas bat, osoko bilkura batean mozio bat sartu genuen, hain zuzen ere, gure energia eragin ahal izateko, neurri guztiak Nafarroak berak izan ahal izateko. Mozio horrek puntu ezberdinak zituen, soberania energetikoa aldarrikatzeko, baina puntu gehienak ez ziren onartu, beraz momentu honetan badugu egin batean ere Madrilen menpe edo Madrilen egiten diren legeen menpe gaude. Ez guztietan, baina bai batzutan. Begira, klima aldaketa errealitate bat da, klima aldaketaren ondorioak hemen daude, ikusten ari gara, eta hori da arrazoia. Gero, zehaztutako helburuak datozen hurrengo hamarkadetan oso zorrotzak, oso ausartak dira. Fosiletatik datozen energia asko murriztu behar da, hori da derrigorrez eta oso beharrezkoa. Esan bezala, alde batetik helburua. Beste alde batetik klima aldaketa. Eta esan behar dugu, enpresa energetika handiek aurkitu dutela kriston negozio energia berriztagarrien sektorean. Eta horregatik gaur egun Nafar gobernuak baditu 40 proiektu berria baino gehiago mailaren gainean. Ez bakarrik eolikoak, baizik eta fotovoltaikoak ere. Hori dena oso ongi aztertu behar da eta eztabaida kalean dago. Bai, esan bezala, eztabaida kalean dago, ez bakarrik Nafarroan, beste erkidegotan ere, eta badaude proiektu batzuk eragin oso handiak eta larriak izango dituztela gure inguruan, gure mendietan, gure paisaian, gure ekosistemetan. Horregatik, herriak oso kezkatuta daude eta sortu dira mugimendu horiek haien ingurua defendatzeko. Printzipioz, guk uste dugu energia berriztagarriak bultzatu behar ditugula, baina ez edozein preziotan. Badaude aspektu batzuk zaindu behar ditugula, eta faktoreak ez dira bakarrik ekonomikoak, baizik eta sozialak, eta esan bezala, ekosistema dago jokuan, fauna dago jokuan, biodibertsitatea dago jokuan. Printzipioz, guk uste dugu, proiektu guztiak lasaitasunarekin aztertu behar direla, eta faktore horiek kontuan hartu behar ditugula, bai. Bai, guk uste dugu energia berriztagarriak bai bultzatu behar ditugula, ez
edozein preziotan, guk defendatzen dugu beti autokontsumo energetiko, sortze puntua kontsumora hurbiltzea, baina energia berriztagarriak soilik ezin dute trantsizio energetika egin. Oso beharrezkoa, baina ja larriz energia kontsumoa murriztea. Ez badugu hori egiten, energia berriztagarriek ezin dute helburuak bete eta bakarrik haiek ezin dira trantsizioaren bidea egin. Horregatik guk defendatzen dugu hori bai. Gai librea hildo honetan guk defendatzen dugu udalen eta kontsejuen autonomia eta erabakiak batez ere, ezin dira garatu planak udalen autonomia bertan bera usteko, hori lehendabizi, eta gero, energia berriztagarrien sektorea estrategikoa denez, guk uste dugu erakunde publikoek kudeatu eta gidatu behar dute sektore hau eta trantsizio energetika. Hori da funtsezkoa gure ustez. Kaixo, Lander, zer moduz? Kaixo, ongi. Ongi, liburu berri bat argitaratu duzue, Igel argitaletxetik. Zaldi guztu kontatu honi buruz. Oraindik ez duzu aurkeztu, baina datozen egunetan eginen duzu aurkezpena. Itzuli dugu solasaldia Sizilian. Da 41 Italian idatzitako eleberri bat, eta idazlea Elio Vittorini da. Ez da gurean oso ezaguna, baina liburuak oso funtzio garrantzitsua izan du 20. mendeko italiar literaturan. Eta berezia da, arrazoi ezberdinengatik, baina lehena igual da esatea Mussolinipean, oraindik ere gerran zeudela, argitaraturiko eleberri antifasista bakarra dela edo, behintzat, zentsura saiestea lortu zuen eleberri bakarra. Eta nola lortu zuen? Hori dakigu? Nahiko kriptikoa izaten. Autorea hasieran fascista zen, iraultzailea, gero penatzen da ikusita Mussolinik Espainiako gerra zibilen ez diola errepublikari laguntzen baizik eta Frankori. Eta, prozesu bat dauka, kontzientzia hartze bat, antifasismorantz. Eta eleberri honetan nahiko argi da adibidez gerrarekiko desilusio bat eta garaian ezin zena publikoki aipatu. Baina berak hor kokatzen da ama baten hitzetan edo hil zaion seme baten irudian. Eta hasieran nahiko onirikoa denez liburua ez zioten debekatu, baina gauza kurioso bat gertatu zen. Liburua gero partisano talde gero eta zabalagoek hasi ziren irakurtzen, eta orduan zentsura mugitzen hasi eta bera 42an gartzelara sartu zuten. Orduan urte bat iraun zuen liburuak aski. Bera ateratzenean, gerra galdu zuten fasistek, eta nazia joaten gorantza berriz ere, eta bera hasi zen alderdi komunistaren pitxiren inguruan eta mugitzen, eta Einaudi argitaletxean lan egiten, Natalia Ginsburg, eta Julio Einaudi eta Pabes eta hauek. Orduan nahiko bide muga batetik besterako egin zuen autoreak, eta liburua pixka bat ere, zentzu horretan antzekoa da, zeren bidai bati buruzua. Siziliari egindako maitasun kanta bat da, baina aldi berean barneratzen ditu egoeraren gogor guztiak. Gerran zeuden, Bigarren Mundu Gerra ez dakizu nola amaituko duen, gaur egun badakigu nola amaitu zuen, baina garaian zerbait gertatzen denen ez dakizu argi. Eta bera kontatzen du, Bolonian bizi den siziliar batek bere aitaren eskutitz bat jasotzen duela, esanez, utzi duela beste emakume batengatik. Eta honek ez daki ongi zergatik, baina azkar batean hartzen du tren bat Siziliara joateko. Aspaldi ez dela joan, eta
gaztetan Polonia aldera lan bila. Orduan, eleberri guztia da, bidai hori, amaren ganaino, eta nola hitzez hitz topatzen dituen siziliarrekin, pertsonaiekin, nola doan berreraikitzen bere kontzientzia, bere izatea, bere existentzia bera. Orduan, oso gai handiak lantzen ditu, bizitza, existentzialismoa, gerraren inguruan dagoen etxipena eta, baina beste toki batzutan litzatekena, ez dakit, ondorio oso, ez dakit, erraldoiak edo oso serioak hartzen dituen eleberri bat, hau da apurka, ez dakit, amarengana, Siziliara, bere ama bizi den herrira, amak egiten duen janariaren usainera, sardina zarrera, eta bar, ez? Orduan, nahiko zentzu horretan oso italiarra. Ja, eta aipatu duzu ez, Italiako literaturan nahiko ezaguna eta famatua dela, ez garrantzitsua liburu hau. Orain, hemen, zer espero dugu liburu honekin? Ez dakit, guk batzutan ekartzen ditugu autore batzuk ez direnak oso ezagunak, eta ekartzen ditugu uste dugulako merezi dutela. Orduan, liburuarekin bat lanaren zati bat izaten da, esatea, nor den pertsona, nor den idazle hau, eta hori oso ongi, Peio Lizarraldek itzuli du eta bikain itzulita dago, eta horrek asko laguntzen du, autore bat aurkezten, baina era berean, hitzaurre bat, aitzin solas bat gehitu diogu liburuari. Ni ez naiz bat ere hitzaurre zalea, gehienez igual epilogo bat jarri lau bosorrikoa, baina kasu honetan jarri dugu, eta nik uste laguntzen duela, jakiten norden autorea. Kontua da, liburuarekin nahiko gauza kurioso gertatu dela, beste liburu batzuk nahiko zailak dira editatzen, eta honetan, liburua oso internazionala izan da, baina oso ongi atera da dena. Azala Araiz Mesantzak egin du eta Oslon bizi da, maketazioaren zati bat Anel Agirrek egin du Berlinen, Peio Lizarraldek hemen itzuli du. Sizilian bizi den eta Luganon bizi diren bere semeekin hitz egin behar izan dugu liburu ateratzeko, baina pozik daude euskeraz aterako delako. Eta zentzu horretan, hitzaurrea egiterakoan, informazioak bilatzen eta konturatu ginen zegoela Oxforden, italiar irakasle gazte bat, espertoa dena italiar kulturan eta literaturan. Eta justamente autore hau Vittorini zela bere autorerik landuen orduan. Nik besterik gabe idatzen nion galdetuz, ea informazio batzuk edo topatzen ez duen bere liburu bat pasatzea zuen, eta alako batean pozpozik esan zigun, euskeraz aterako batzen berak egingo zuela hitzaurrea. Orduan berak egin digu Oxford Unibertsitatetik. Orduan nahiko korala, eta nik uste Vittorini bera lortu dugula toki askotatik ekartzea Euskal Herrira. Eta liburu hau irakurtzerakoan, ze jasotzen du irakurleak? Ezakit da gehiago agian historia ezagutzeko modu bat, ala ezakit nola deskribatuko zenuke? Oso irakurterraza da, zeren road trip bat da, azkenean eleberria bidaia batetan antolatuta dago, eta aldi berean elkarrizketetan, etengabe daude hitz egiten. Orduan, elkarrizketak normalean oso azkar irakurtzen dira liburuetan, eta hauek askotan jendean hitz biltzen dituen diskusioak dira, ez dakit tren batetan dago eta hitz egiten du beste siziliarrekin edo taberna batetan. Orduan oso bixia da, eta oso irakurterraza. Eta igual bereziena da, nola egiten duen salto epikotasun batera edo, hasieran da pertsona bat tren batetan, eta gero barku batetan, eta gero herriran joaten, eta gero herrian, eta etengabe hitz egiten, baina bukatzen duzu egora batetan non hain sartzen zaitu Sizilian, ez dakizula ja gauzak benetazkoak diren, edo ez jendea bizirik dagoen, edo ez eguna den, edo gaua den, eta zentzu horretan asko ekartzen duela, jende asko Siziliarekin izan duten harremana dela. Siziliara joaten zara eta Mediterraneoren bihotza. Toki beresi bat. Egunez eguzkia jaunta jabe eta gaua beti da beresia. Orduan, hori oso ongi ekarrita dago. Eta geratzen zara nahiko galduta, badirudi ez dakit Pedro Paramo ezagutzen duzun, baina horrelako harreman bat dauka ez dakit pertsonaiekin eta oso ederra da. Nik sekulako gogoak ditut hau ea bukatzen den eta Siziliara joateko. Baina orduan, Sizilia ezagutzen baduzu gehiago gustatuko zaizu liburu hau, ala bestela imaginatu dezakezu ere pixkan. Ni ez naiz egon. Eta ala ere,
Eta halere, ez dakit, beti Siziliak eman duen irudi hori, oso fuerte torri zait eleberriaren. Ez dakit, bada isla fuerte bat, mundu guztia ibili da handik, kultura pila bat, sumendiak ditu, oso gogorra da, oso agrestea, aldi berean violentziaz bete izan da, migrazioa, pobrezia, mafia, baina jendeak ezin dio utzi isla horri, naiz eta isla bera oso bortitza izan bertan bizi direnekin. Orduan, ez dakit, eleberriak badu hori, eta ederra da zentzu horretan, idazlea bera, edo pertsonaiak, nahiko galduta daudela, eta igual, ez dakit, eleberri frantses edo aleman bat izango balitz, nahiko erantzun filosofikoak eskainiko lituzke, eta eleberri honek eskaintzen duena da, galduta zaude bizitzan, joan amaren putxerotik jatera, basikamente. Errealitatea, orduan, gehiago agian. Eta, bueno, liburu hau aurkezteko ez baliatuko duzue gainera justo Iruñean eginen den liburu azoka, ez? Ekainaren 3an, orduan hori ere nolabait bereziagoa izango da, ez? Jende gehiago gerturatzeko aukera izanen da. Bai, liburu honek beti superfiziaz da, baina aldi berean sortu ditu oso olatu bereziak bere existentzian. Adibidez, sortu eta gero eragin zion jende askori, bada jende batek esaten duen ez, beste batzuk baietz, baina neorealismo eta sortzeko literaturan eta zineman hau izan zela abiapuntua eta bar. Eta pixka bat horrekin batera, nahi izan dugu aurkezpena berezia egin. Goizean aurkeztuko dugu goizeko 12:00 Peio Lizarralde itzultzailearekin Gaztelu plazako liburu azokan, baina aurkezpen garrantzitsuena arratsaldean da. Eta arratsaldean aurkeztuko dugu arratsaldeko 6etan Nafarroako liburutegian, zergatik gero filmotekan 7:30 botako dugulako pelikula bat. Eta pelikula hori deitzen da Sizilia, eta oinarrituta dago eleberrian. Orduan, horregatik ere oso korala izaten ari dela liburu honen lanketa. Sizilia pelikula egin zuten Straub eta Juliet bizuzendari bikote bat ziren, frantsesa eta alemana, 89an. Eta bilakatu da, kultuzko pelikula bat, ez dituztelako ez da aktorerik erabiltzen. Denak dira Siziliako nekazariak eta marinelak eta orduan, askotan, edo jende askorentzat pelikula ezagunago da liburu baino. Eta pentsatu genuen, aukera zela horrelako elkarrizketa literario edo artistiko bat sortzeko pelikularen eta liburuaren artean, ze liburua gazteleraz ia deskatalogatuta zegoen, pelikula ez da inerraza ikusteko ere, eta kontaktuan jarri ginenean Nafarroako filmotekarekin pozik esan zuten, guk lortuko ditugu eskubideak, eta ekainak 3an egingo dugu aurkezpena, eta gero botako dugu filma. Orduan, nik uste dut izango dela pixka bat, gainera hemen azoka izan da eta literatura eta arteak ospatzeko egun bat. Eta zentzu horretan jendea gonbidatuz, filmoteka hor dago, eta Iruñan dagoen, ez dakit, medio kultural ederrenetariko bat, sarrerak izaten dira 3 eurokoak eta sekulako programazioa jartzen dute. Eta pelikula gaztelaniaz izanen da? Pelikula jatorrizkoa izango da italieraz, eta pena hori azpitituluak gazteleraz izango dira. Hori ez da aukerarik egon euskaratzeko, baina batetan. Bai, da prozesu bat guk ezin genuena asko esan, hori filmotekak antolatzen du, gurekin batera, baina haiek, eta ez da aukerarik egon oraingoz horretarako. Espero alere, noizbait ikusi ahalko dugula euskarazko azpitituluekin. Eta orduan pelikula eta liburua nolabait komplementatzen dira? Bai, erabat dago oinarrituta liburuan pelikula, baina nahiko bereziek ziren zuzendari hauek, eta zentzu horretan saiatzen dira teknika zinematografikoekin eta montaiarekin eleberriaren izaera hori mantentzen. Orduan nahiko berezia da ere, ez pentsatu joango zerenek ikustera, ez dakit, erabat zentzua duen pelikula bat, zentzu berriak bilatzen baititu. Ez da oso luzea, ez dakit, ez da ordu terdira iritsiko nik uste, eta oso gomendagarria da, gainera, egiten aldituzu biak konparatu, eleberria irakurri eta pelikula ikusi. Eta eleberria nik uste dut orain egongo dela iristen liburu dendetara. Primeran. Berez ez, plan nolabait desberdina da eta beti ere polita. Beraz, ekainaren 3an guzti hori. Bai.
Bai, esan zegoen filmotekakoak harritu zen, ze normalean horrelakoak antolatzeko beste toki batzutan, ez dakit Bartzelonan edo, jendea hori biltzen da sesioan, jende askok nahi ditulako horrelako gauzak egin. Eta hemen ez dira asko antolatu izan, eta nahiko ohikoa izan da beti hori liburu bat aurkeztea Donostin, kazetariak datoz 5 minututan, eta badoaz, eta ez dakit, nik uste merezitula Iruñan gauzak beste modu batera egitea. Ze ez dugu igual, ez dakit, zarata gehiago eginen, baina bai direla aurkezpen nahiko soziala, jende dator entzutera, eta ez beste kazetariak. Eta horregatik bada eskaintza bat gehiago esatea, jo begira. Etorri, entzun itzultzailea edo editorea liburua hitz egiten, eta ez egin kaso askorik ere, gauza oso interesgarriak liburuan datoz eta ez aurkezpenetan, baina gero pasa zinemaretora eta gozatu zinemaz. Aukera oso polita. Ea geroz eta gehiago egiten dituzuen eta jendea ere animatzen den. Bale, ba. Ez dakit, gonbidatzea da jendea, badakite orain justu guraldi hona datorrela eta gehiago kostatuko zaigula joatea, baina, bueno, 7 erditan da eta handik ateratzean bada oraindik ordutegi berriekin aukera zerbait hartzeko. Bai. Mila esker, Lander gurekin hitz egiteagatik. Zuei. Eta beste bat arte, egonen gara harremanetan. Bai, egon arte. Dakartzut esku bete aski Espanya Azken lerroitza eguzkiak idatzitu ostertzean kolore berbera daukasuak eskutitzak erretzean Basamortu izan aurretik urrada bat batean zeruko mezduak
zarenean Aztiak intxuak izaren airu trantzean Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.